Mendeurren urtie eta mendeurreneko ospakizunetan, Ibon, batez bezeu buru belarri, ibili zara ospakizun horietan, ospatzeko urtea izan da, baina batez ere lan egiteko urtea izan dela, azpimarratu duzu. Koordinatzailea bezala ibili naizen honetan, gozatu eta sufritu maila berdin-berdinen egin du da esango nuke. Lortu duzu gauza bat, ikusgarri egitea mendeurren hau, honi buruz hitz egin dugu, edabideetan hitz egin dugu honi buruz, baina batez ere gizartean ikusi da Euskaltzaindia egiten dabilen lan guztia. Bai, duela urte terdi ingurue mendeurrenaren egitaragoa lantzen hasi ginenean, gure baitan edo gure barruan bagenituen hainbat helburu eta erronka eta bat horixe zen, ez? Akademia gara eta egitarau akademiko bat izan du mendeurrenak, instituzio bat gara eta ekitaldi instituzionalak ere egin ditugu, baina horretaz gain bageneukan erronkatzat jarrita gizartearekin jolastea, gizartearekin igurtzian ibiltzea, gizarteko hainbat eta hainbat pertsona taldetara hurbiltzea, berekin lankidetzan jardutea, horiek guztiak gozaraztea, hausnartu araztea eta bar, bai. Mendeurreneko koordinatzailea, Ibon Usarralde, Miriam Urkia, Euskaltzaina, ibiliko zineten zeupe... Jota fuego. Lan ta lan, esaten gabiltz Euskaltzain osoa zara, mendeurrenien onelako datak izaten direlako askotan ospatzeko, esan dugu, noski, atzere begiratzeko noski, baina segurazki inflexio puntu bat aurrera begira be bai. Bai, bueno, ni hasi aurretik Bernardo Atxagari zorionak, bihotzez Bernardo. Egia da, mendeurrena hasi zanean, ni sartu berrian nintzela Euskaltzaindian, nire sarrera hitzaldiare mendeurrenaren baitan egin behar izan du, beraz, bete-betean harrapatu nahu olatuak, eta nik uste oso gora eraman nintula, eta ez nekila oso ondo nun kokatu. Baina bai, Euskaltzaindiarekin urtetan lanean aritu geranok eta ikusi dugu, iritsi zan puntu bat, ordurako hainbat gauza bukatu behar ziren, baina batez ere zan, egin duguna erakutsiko dugu, eta horregatik etorri dira, Ibonek koordinatutako 9 jardunaldi horiek, horietan nolabait bistaratu nahi izan dugu egindakoa, jaso nahi izan dugu benetan jendeak ze ikusten zuen, ze hartzen zuen, eta etxeko lan ikaragarriekin bukatu dugu, hemendik aurrerako lanak planteatzen hasteko eta badauzkagu batzuk. Oraintsuko albistea da, Euskal Herriko Unibertsitatearen urrezko domina ere Euskaltzaindiarentzat izan da, mendeurren honetan, euskara arautu eta modernizatzen egindako ahalegin horregatik, ukaezina da, hori, Miriam? Bueno, Arantxak oraintxe bertan esan duen bezala, 50 urtean euskara estandarizatzea ikaragarrizko aurrerapena da. Oso azkar eginda eta, nik uste dut Euskaltzaindiak hor zeresan handia eduki duela, baina beti aipatu behar da ez Euskaltzaindiak bakarrik. Euskaltzaindia bera bakarrik ez duke ezer egingo. Gizartearen zerbitzura dago, gizartearekin elkarlanean ari da, eta unibertsitatearekin, berarekin elkarlanean gauza asko egin ditu, unibertsitateekin, ez bakarrik Euskal Herriko Unibertsitatearekin, baina beste hainbat euskalgintzako erakunderekin, eta orduan elkarlan horrek lortu du benetan euskararen estandarizazioa hain azkar eta hain txukun nire ustez egitea. Orain arte, batasunaren eta euskara batua gabiltza, euskara batua gora, bera, euskara batua, euskalkiak, batzutan horren beste gogaitzen gaituen eztabaida be bai, iruditzen zaidalako 2019 honetan, gauza asko eta topiko asko eta estereotipo asko gaindituta ditugula benetan, eta geuk be bai, eta estereotipo horietan, errazena izango litzatekeela be bai, ezta? Estereotipo horietan bizitzi betiko, eroso. Euskara batuaren oinarriak sendotze horretan, ezartze horretan sekulako lan eginda, orain arte, ametik aurrera ez dakit noren hitzak ziren zehazki, Andresenak segurazki, euskarari buruz hitz egiten hasiko gara be bai, ametik aurrera, euskara batu, euskalki eta bar, honelako ezberdintasunak eginez. Zeuek barrutik, Euskaltzain moduen, Ibon zeue bazabiltza hor, zelan bizitzen daudana, Euskaltzaindiatik, mendeurrena, elkarrizketak egiten, beti topikoetara eta estereotipoetara joz, zelan bizizu jaudana zeuek? Ba, egia esan, barrutik oso modu ezberdinean bizi da. Ni konturatzen naiz lagun artean, familian, esaten didanean, Euskaltzaindian lanean nabilera, segituan adi jartzen direla, ez? Ondo hitz egin beharko dugu, ondo esan beharko ditugu gauzak eta bar, eta hori bezala beste hainbat topiko, ez da? Baina gero egunerokotasunean, nik beste hainbat tokitan egin du lan orain arte, eta da, erakunde berezi bat, gainerako guztiak bereziak izan dian bezala, orduan, baditu bere berezitasunak,
baina bueno, erakunde normala da, egunerokotasunean lan egitea tokatzen zaigu, eta baditugu momentu honak txarrak, ondo ateratzen diren gauzak, eta gaizki ateratzen direnak, baina bueno, erakunde normala da. Antolatutako ekimenetatik agian azpimarratzekoek arantzasun egin zienak, gai honen inguruen bebai, aditu asko, hitzaldi asko, eta segurazki elkar trukaketarako eta elkarra berazteko sekulako aukera izan zana. Bai, nik azpimarratuko nuke Arantzazukoak bai izan zuen egin diren 10 jardunaldietatik beste dimentsio bat, dudari gabe. Baina oro har, jardunaldi guztietan bilatu nahi izan duguna da, batetik Mirenek esan duen bezala, ez gure buruari buruz hitz egitea, gure zilborreri begira bakarrik egotea, baizik eta zabaltzea, egiten duguna erakustea, baina horretaz aparte asko entzutea beste batzuek egiten dutena, eta batez ere ez atzera begira bakarrik aritzea, aurrera begira, gure erronkan nondik nora joango diren zehazteko oso baliagarriak izan dira bai. Hori hurrengo galdera izango da, ja erantzuna pentsatzen hasi beharko gara, egiten duguna zabaldu zer egiten da, atal ezberdinak ditu Euskaltzaindiak, zer lortu behar dugu, zerotik bat ematen zuten badau, Euskaltzaindiaren atal ezberdinak, zein da lana, ez talako izango maila handi baten aurreko nago nintzen, Euskaltzaindiako maila handi hori ikusten, ez talako izango hau horrela esaten da eta hau horrela hobesten da, ez da hori zuen lana, noski, digitalizazioa betorri da, sekulako lan egin duzue, materiale guztia webean jartzen eta bar, hor lan asko, ari asko, Miriam, eta jende asko lanien bebai? Bai, gainera uste dut hori garbi utzi behar dela. Maila handi hortan, 24 pertsona biltzen gera hilean behin, hor edo kanpoan. Baina horren, gu azkenean nolabait ikusten dan muturra gara, baina horren atzean jende pilo badago. Euskaltzainak ere ez gera bakarrik 24 euskaltzain osoak, euskaltzain emerituak daude, euskaltzain ohorezkoak daude, euskaltzain urgazleak 150 gora, jende gaztea, emakume asko gainera, eta gero batzorde eta lantaldetan ari den jende asko eta euskaltzainiko langileak. Hor talde, familia ikaragarria handia da, eta egia da, 24 ikusten dirala hor beti zarritxurakin, nahi bada ez, baina ez jende pila badago horren inguruan, eta hori lan egiten dute orduan ariak asko dira, baina dauzkagu Iker saila eta Iagon saila egitura nagusian, baina horren barruan hainbat lantalde, hainbat egitasmo eta hainbat gauza daude. Orduan, ari asko dira eta aurrera begira nahi duguna da, ari horiek nolabait saretzen joatea gainera. Nik hitz egin dezake batez ere hiztegian nagolako, baina hiztegia lotu beharko dugu atlasarekin, lotu beharko dugu hiztegi etimologikoarekin. Zer lan egin duzuen, Bai, baina jende asko dagoelako atzean eta profesional asko dagoelako. Eta hain zuzen ere, azkeneko ekitaldian, Donostiako Foru Aldundikoan, Euskaltzain buruak berak esan zuen, aurrera begira erronkatako bat profesionalizatzea zala. Nazioartekotzea ere esan zuen, digitalizazioa ere bai, informazio asko daukalako Euskaltzaindiak eta behar bada barruan ere ohartu ginen webgune berria antolatzera joan ginean zenbat eduki zegoen eta guk geuk ere ez genekin zenbat gauza zegoen barruan. Orduan, orain eginda nolabait hori dena bisualizatzen saiatu edo, eta hemendik aurrera izango da dena saretzen. Beraz, lana badaukagu zati baterako. Nazioarteko tzearena, galdetu nahi dizut, irakurtzen dudan bakoitzean zalantza sartzen zaidalako, zari buruzari garan? Bueno, hain zuzen ere, mendeurreneko jardinaldi hauetan kanpoko jende dexente etorri da. Orduan, estatuko akademiekin harremana betidanikoa izan da, kanpoko batzukin ere badago, baina berbada harreman puntualagoak edo izan dira, eta hemendik aurrera hoiek nolabait zabaldu eta finkatu nahi dira, eta gauzak elkarlanean egiten diranean, errazago ateratzen dira. Harremanei dagokionez eta akademiaren ikusgarritasunari. Eta lanari berari buruz. Gaur egun digitalizazioa aipatzen denean, beti estandar batzun gainean lan egiten da. Eta euskera ez da beste hizkuntzetatik bereizten lan egiteko prozedurari buruz ari geranean. Orduan, elkarlanean egiten bada, beti emaitza azkarragoak, ze orain presa ere badugu gauzak egiteko, azkarragoak eta gainera emankorragoak izango dira. Nik aipatuko nuke, gure erronketako badala egiten dugun horren optimizazioa, ez? Eta orduan ikasi baldin badezakegu beste esperientzia batzuetatik errazago eta hobeto egingo ditugu gauzak. Orduan, zentzu horretan iriki behar dugu, batetik daukaguna erakusteko eta besteek egin dutenetik ikasteko. Eta gero esan dugu, 100 urteko historia hori
zelan ederra den, nondik hasi, Ibon zure lekuen egonda, enuke jakingo nondik hasi bez, gauza asko egin dituzue, dokumentala, komikia, ikusi duguna, liburua, jardunaldiak, azkenien 1 urtek askorako ematen du bai, Euskaltzaindiaren historian badauz gora bera batzuk, noski gizartarekin, politikarekin, gerra zibilarekin denetik lotura daukana, azkenien zarikete derra izango zan zuentzat bai, ezta? Bai, pertsonalki nik asko ikasi dut, 1 urte atzera egin dut, eta 1 urte horietatik pixkanaka etorri naiz gaur egunera arte, ezta. Bai, erronka handia zen, esan dut, bagenituen arrisku batzuk, bagenituen 100 urte horietan egin den guztia islatzeko, ez dakit, obsesio bat izan genezakeen, baina esaten dizut, nik uste dute egin duguna izan dela, 100 urte hauetako mugarri nagusiak zeintzuk izan diren identifikatu, horiek ahalik eta modu txukunean jarri liburu batean, dokumental batean, komiki batean, eta bar, eta gero, horiek gizartearen eskura jarri uste dugulako gizarteak jakin behar duela guztion artean egin dugun horren berri. Importante iruditzen zaigulako gure buruaz ere harro egotea, eta hemendik aurrera ditugun erronka horiei erantzuteko uste dute beharrezkoa dela gainera egin dugunaren gaineko irakurketa oso positibo bat egitea. Aportxu bat esan didazuna lehen, Mirian, ideia zarkitu hori ematen duena mai horretan bilduta jendea tegia da, oso akademikoa ematen duelako, trajekin eta gizon horiek ematen duelako estereotipo aldetik, gizonak daudela. Ez bakarrik. Hori delako galdera, gizonak oso zurruna den, akademia oso zurruna den zeregin egiten duzuela, hori apurtxu ez zarkitua dagoena, zer dago hortik guztitik egitik eta faltsutik? Beti izaten dira ideia batzuk, aspalditik ditugunak, eta inoiz ez digu gure buruari galdetzen ia hori benetan horrela dan edo aldatu dan. Orduan, askok esaten dute, akademia zarra, besterik gabe, eta ez dute planteatzen. Hori pentsatzen duen jendea, aspaldi ez da Euskaltzaindira hurbildu. Ze guk batzutan esaten dugu, moderno egiak ere bagerala Twitterren da Instagramen da holari geranean, ez? Euskaltzain osoen adinaren batez besteko uste 74-76 urtetan dagoena. Ez dut uste oso zarra izatea danik, kontuan izan da nolabiteko ibilbide bat behar dela horra iristeko. Eta zarrena osoa 75 urtekoa da. Ze 75ekin bat emeritu izatera pasatzen da. Beraz, tarte horretan ez dut uste oso zarrak danik. Emakumezkoak, 24-tik 6, kara. Ulertu behar da, zergatik ez zeudelen, daukagun historia daukagun gizartetik gatoz, lehen batez ere eliz gizonak ziren, bai, baina familia baserri askotatik zein juten zen komentura, gizonezkoa eta hoiek ikasten zuten. Orduan, hori pixka bat joan behar dugu gure egungo egoerara egokitzen. Eta nik ez daukat inongo dudarik, hemendik denbora gutxira, askoz ere emakume gehiago izango ditugula, askoz ere gazteagoak ja ez dakit, baina eliz gizonak edo eliz emakumeak, tokatzen badira, tokatuko dira, gaur ez dut uste asko daudenik. Gizartaren islada esan duguna. Hori da, baina alaxe behar du. Euskaltzaindiaren lehentasunak zeintzuk dira, biontzat galdera, Euskaltzaindiaren erronkak aurrera begira zeintzuk dira, ze erreza egiteko galderi eta ze zaila erantzuteko. Nik nire lan egin dut. Gainera bakoitzak toki ezberdinean gauden, ez eta osagarriak izan bintuki hauek. Niztegitik nator, orduan nire erronkak batez ere hiztegian daude. Hiztegia eguneratzea, batez ere, eta ari gara eta 6 hilean behin sarean eguneratzen dugu, baina guk eguneroko lanean eguneratzen dugu. Saioa handi bat egin dugu egungo forma berriak sartzen. Nola erabakitzen da hori, esate baterako, Mirian, iristen zizkigulako? Erabileran. Erabileran. Ez dakiz zein sartu da, eguneratzen? Korpus handiak dit, eta korpusak dirazkenean testu bilduma handiak. Orduan, forma betikoak sartzeko orotarik euskal hiztegia daukagu, Etxepare gandik hasi eta orain arte, baina lexikoaren behatokia izeneko korpusa da 2000 mendetik honakoa, ia 80 milioi hitz ditugu, eta hor, maiztasunaren arabera ikusten duzu, azken aldi honetan transgenero, transexual edo sushi sartu da, eta batzutan jendea pixkat eskandalizatu egiten da, baina hori erabili egiten da. Eta erabiltzen bada, guk ezin dugu esan ez. Sushi ez, hau ez da euskera. Bueno, euskeraz badago beste zerbait, sushi esateko.
hori gertatu zen, adiz, beste batzuetan itxoin egin behar dugu, baina eskola jazarpen ala bullying esateko. Bueno, guk denbora bat utzi behar dugu, ia zer erabiltzen dan. Baina zer erabiltzen dan, idatzian, eitb.euseko materiala biltzen da, berri egunkarikoa, argiakoa, goienakoa, jakinekoa, hemengo sustraia eta olako telesailak eta gauzak ere goenkale jasota daukagu, beraz, sushi ez daki, baina zurito eta kalimotxo eta olakoa goenkalen pila bat azaltzen ziren. Eta hori ez sartzea, pixka bat gizarteari bizkarra ematea da. Ordan, erabiltzen dan neurrian sartu beharra dago. Euskaltzaindiatik Plaza Berreko arkupietan zauek bebai, eta esan duzu hau sartu beharko dugu. Sartu behar da, hau kalean dagoen kontu bat alako. Erronkak, denbora barik geratzen nabil, erronketara, bai, arindu, Bai, oso. Zer ulertu behar dugu, erronkai begira, aurrera begira non geratuko gara, Iban? Menderruna bukatu eta prentxaurreko bat egin genuen gure balorazioaren berri emateko, eta bertain Andres Urruti Euskaltzainburuak aipatu zituen erronka nagusi batzuk, ez? Nik orokorrean laburbilduko nuke esanez, Euskaltzaindia jarraitu behar duela Euskararen biziberritze prozesuari bere ekarpena egiten modu iraunkorrean ahalik eta modu eraginkorrenean, ezta? Nola, zerbitzua emanez gizarte honi, oro har eta bereziki Euskararen profesionalei, profesionalizazioarekin, internazionalizazioarekin, gerturatzearekin, eta bar, eta bar. Eta nik uste gure lanak izan behar duela konstantea, norabide horretan, beste eragile askorekin aritu behar gara lanean, eta zabaldu behar ditugula gure ateldeioak askoz ere hobeto egingo dugulako gure lana. Eta gero zuen lan horri, gure aldetik prestigio hori emon merezi duena, eskerrik asko esan, zuen tresnekin lan egiten dugu, geupe bai ezinbesteko eta guk zuenekin. Ezinbesteko da, edabide baten iztegia aipatzen ibili zara, iztegien oso fana naiz ni, fan ere sartu beharko dugu, edo ez ikusi beharko da. Iztegien jarraitzaile sutsu izan da, sekulako lan tresnak usten dizkiguzue geure lanerako bebai, lanien dabilen, etengabe lanien dabilen erakundien, mendeurrenien Euskaltzaindia, eta geratzen dana aurrera begirako indarrarekin. Miriam, eskerrik asko, bigarren parte bat atara beharko diogu, honi, labur geratu zaigulako, Miriam Urkia eta hitz egingo dugu, nola lan egiten duzuen, eta Bernardo Atxagak esate baterako zer egiten duen Euskaltzaindia ondori dana kontatu beharko didazu, zorionatan geratu bakarrik ez, eta Iban Usarralde besterren beste, amaituko da, 2019 bebai. Amaituko da, baina jarraituko dugu lanean, Jarraituko duzu lanien, eta eskerrik asko bisitagatik, eta eskerrik asko etortziarren.